Gaur enkante curioso bat. Ikusi dugu. Castroko arraun taldeak garai zailak bizi ditu aidanean, egoera ekonomiko larrian dago, eta hartzeko dunekin dituen zorra kitatu alizateko, epaile batek hauxe erabaki du, kontxan irabazitako bandera preziatuak enkantean ateratzea. 2001, 2002, 2006 eta 2008 irabazitako lau banderak enkantean atera dituzte gaur eguerdian. Eta azkenean, Barakaldoko eraikuntza arloko enpresa gizon batek erosi ditu banderak. Zenbat ordaindu duen? 30.500 €. Jon Loroño du izena eta berak hartu ditu kontxako lau banderak. 19.000 € atera dira enkantean eta gizon honek erosi ditu. Berak esan du, argi utzi du banderak Castroko herritarrenak direla eta horretaz gain herrian klubaren esku utziko dituela, baina kontuak egunean eduki artean dohaintzan eman gabe. Hala ere, enkanteak ez du klubak bizi duen zulo hori eta egoera larri hori erremediatuko. Eta bandera haue guztiak ez, baina lau hauetatik hiru irabazten lagundutakoa gaur gurekin. Korta! Arratsaldeon! Arratsaldeon! 30.500 €. Ba, ze iruditu zaizu? Ez da, diru asko gutzako asko da, baino asko dakarentzako, ba, haitu, baino, detaile polita da, esan duke Castron gauza asko inditu, ni honitzen garaian treineruan emateken nun bere itxien marka, emateken nun, eta irutzen zait, segitzen dula, eta irutzen zait, ba, ondo dola, da, lastima da, ba, klub bat, klub historiko bat, situazio honetara aleitzea. Neri iruditu zaite, merkexamarri irudituko zitzaizula, ez, garestiago ordaindu beharko zituzkela behar bada, ze, ondo kostatako banderak dira. Ba, ikiare kostatakoak eta justu ira, batzu justu irazitakoak, mintzat bi diferentzi txikiak irazitakoak dira, 2001 eta 2006, baino asko kostatzen da, kontxako bandera bat ematea eta dituen meritua ba, aurrenekoa zan Castron, 2001 bere zeak esan ditun horrek astarrikak ibili ginen, horrekin, bandera horrekin de orduan eta ara ikusten dira, oan ikusten dira, baina asko kostatakoa da, baina irutzen zate herrien gerituko diala eta nik irutzen zate herrien berluke la mitzan bandero horiek. 2001 aipatu duzu hori horekin haze sesioak, ez? Asko eta asko esate dute bulegoan irabazi zenutela, korta, eh? Bandera hori? Bai, hori erresa da hori esatia. Belan ondo imaldi mazuten, beak esango zuten bandera, baina irabazte baino gehiago zailatu zirenei galaztera eta irutzen zate suerte esan genula. Kuarrila baneganekan irabazteko eta kostata, baina eharki nik irutzen zate 16 bandera ditutela kontxakok, baina hori baino garbilo irazitako gutxi dara. Ja, haizu, eta ze sentitu duzu, korta? Hainbeste lan egin ondoren eta bandera hori lortu ondoren, ba, tira, ba, kluba ingezki gote alde batetik eta bestetik, ba, bandera hauek, ba, enkantean epaile batek ateratzea, ez? Bueno, ikusten da, Ramundua bire hortan dihuala, ez da, bakarrikan Castro, Castro kokiko du momentu enten zulurik handia, baina beste batzuk ere bat dira, zan duke, sartu gara azeteko historia honekin zirko baten, zirko hortan batzuk dirua irazten dute, klubari etzaiotea lehitzen, eta azkenen montaje bat da, eta irutzen zait, momentu enten desgraziz, ez dala Castro bakarrikan, beste batzuk bat da bela materiala guantikan patzeko diruik estakatenak, eosteko diruik estakatenak, eta irutzen zait, azeteke sartu berko lukela. Arranolai bat, klub batetik beste ajute balima da, ezekitzen dute, arranolai horren derechos de formación patu merdala, baina geok iten dute, beak trampa iten dute, kluba balima do, ez dutela berek gauzak ondo konpontzen, orduan iten dute, trampa iten dute, trampa egin da segitzeko. Azkenen da, montak tortila handia da, tortila handia, eta honek gauza asko dazka ondo zigoaztinak. Ja, eta zirko honetan nork irabazten du dirua? Zirkoan zenek irabazten du, ba, gerentiak. Horre, azete dazka 800.000 € prosupostua esaten dute, ez dakitegia dan, baina klubari galdutu berritzaioke, aber, zemata jaitzen zaion, azkenen, baina hori lehen horrek kastigua zen, un zirkua zara esateatikan, kastigua eman zietien. Nik zerbait esaten bat eta azeten kontra, momentu entean suertia badakate, ez dakatela fitxerik ez azeten, eta beste estoki askotan, eta irutzen zaite zirkua dala esateatik, eta lagungo momentu entean gastatuko, baina azkenen dago hor, nik ez dakit, nik momentu entean, bi urtetan ez dakate, treneru bari segitzerik, dopina ez dutelako segitzen esan detelako, baina dopinak imara jatzen dutenak estropan jokatzen dute. Horren, azetek gauzasko dazka arreratu berituenak, eta beha balimadia buru, irutzeetait klubat, situazio honetan aileitzeako
inbertzutela lehen ostik amostu. Ja, eozein kasutan, Korta, zuk zure garaian Castron fitxaketa batzuk egin zenituen, beraz, diru zuloarekin igual, zuk ere zer ikusia izan dezakezu, ala ez? Ez, ba, ikiarri kameratu zen. Castronik aurreneko bandera irabazi genuen, jendeak ez du sinistuko. Arraula ebagoitza, temporada bukaran ez zuten fitxarik. Apretu zen, 250.000 pesta patu ziren ordukoak. Bakoitzari. Bakoitzari, urrungurtean zerbait gehiago, gehasi ziren fitxakiak. Fitxak egazi ziren 2002-2003. Baina aurretik gana bazian beste klubak, eh? Klub historikok, nire alderrikok, hemen bizkaren giputxik izaten duelan. Hoi baino lehenotik gana patzen zuten beste klub batzutan. Aituta, bakoitza patzen du alduna. Ikusi da hemen Castroko kasan, banik kontratu abokatu nuen 2006an, eta irutzen zait nik kanfotik ikusitan, Arraula jai kriston dirugak haindu izola, baina haindutzia bada, ez zutela kobratzen. Da nik irutzen zait zulua horratik indala, ez Arraula jakin bakarrikan, irutzen zait bai medikuntzak inda, hori entzako zara uste garko dirua, eta bai tre materialetan, inda ekarri materiala Arraula jai eskaini, tapatu ez, eta entenda zulua. Baina hori klua aten ez, desgraziz, Euskal Herrian dazkau garko unian, itxiak hartu ditutenako momentuntan patzeko abildarek ez, eta jendeak kanpoa biltzen dute eta familiak zubiazpia loin berrik. Azkenen, situazio txarra. Baina, abertan nola artea arralatzen ditugu grau. Eta honen nola ze remedio izan dezake, Korta, arraun munduak bizit duen egoera honek? Beno, arraun mundua marajatzen dutenak, pixkate gauzabek ikusin berlitukela. Ikusi arraun munduakoan puestotan dabenak hori behin puestua bakari salbatzen dute. Eta jende askok haiekin ondoteatik egiten dute firmatu. Eta hori da, irutzak hemen inberdo kaskiten duna egurra eta laundu, baina reglak jartzen ditute, legiak arra mundu amazkau legiak, baina ez dira konplitzen. Nire kontrabakari konplitzen dute, ni zerbait ez zaten batean egurra ematen diete. Baina, haitu guztu abendabe eta segitu, zutela, ni denboa gutxiar ikusiko nagoetan hemen, zean, martxontan. Abai, ze erretiro hartzeko asmoa alduzu, kaikun zabiltza orain? Baina, urtiak egitu dira eta haitu, Hiruro gaita bostu urteitea guazti, kotizatu Rajoik esaten duen bezala, berroita gehiago urte kotizatu dugu, berroita zeio badira, beste pare batek atzaltzen ziranak, eta irutzen zait, arra munduain neria eman diotela, gogua daka sekula baino gehiago, baino ikusten dute gauzasko iten dirala, gauzasko pasatira arrauna. Lehen osan arraunan, onenak, ondona iten zunak, ondona kontuiten ziranak, baino gangarko unietan gazto asko dago klubak, esaten duen, ezke ez dakau dirurik. Baina meikutan gaztaten duen. Prozimusteko handeinak garko honetan klu asko dazkate meikutan. Eta nik ez dakite mesta gaztatu berbalima da Arraulaia sanok itxatikan, baina baki duzertan gaztatzen dela. Eta behak ikusiko du, bakoitzak ikusiko du, bere diruakin nun gaztatzen duen, baina baki zu. Esan dizu nahiko anik, no? Kluak asko, klua hundiak asko dazkatela, prozimusta hundiak dazkatela meikuntzat. Eta seinale txarra da hori. Ja. Ez zait oso garbi geratu, noiz hartu behar duzun erretiroa? Eh? Erretiroa noiz. A ber? Bai. A ber. Bai, ez dakit hemen. Belarriak ondisa marra dazkal, baina pingani jo galden iten diete. Ez dakit, pingani joik ez dago nire belarrintzako neurrik horik, eroritentza zit, nire. A ber, iazu berriz galdera. Noiz erretiratu behar duzun, noiz hartu behar duzun erretiroa? Korta. Beno, jubilazioa ja zeitun da hartzeko, iontan hartzia badakat. Baina laja nahi nuke temporada bukaran, porque ikusten dut dopinaren lakra honen kontra bakarik nahi zela, eta iritzen zait ez du lapena barri jo. Zure mutila defenditzen ditu, sanok itxeko, baina nahi dutenen gainetik batzatzen zaitu. Batzatzen zaitute fura hor da bezala. Eta hori ez da gukin duen kirola. Ni zerbait esan malez arra munduan, esan nahiz kontu nahi zelako, entramentu batez biten itulako, eta nik kirola hola enten itzen dut. Baina gorko unian asko zikindu bado, eta gero hori defenditzen ditut, eta horien kontra zerbait ezaten duena kastigatuten dut, eta horren ez da, hau ez da momentu enten ez du pena balio hemen deun basko galtzerik. Tira, beraz, aurteko izango da azkeneko demoraldia, hori behintzat. Bai, hazin, azbire honetik anua, nire izenak endu dut arra munduan fitxa zuntatik anezten ari, baka nire fitxa balima dakate gurra baten dite, esaten den guztia, lehen guztian zailatu nintzen azetetik kanporotea, eta azkenen obligatu ninduten firmaitera, baina badaki zergatik nahi duten ere izena okitza beren eskutan, zerbait izate matete egurra mateko. Baina egurra eman behar balimode beste sistema, eman berko dut. Nei kastigua mateko juezak deikua badazkete. Dagoan, trapo zuari juez egiteko bie galden ginute, dirugarrenak irutzen zait, bire igualetik ingo dula. Ez zailo komeni azeteri joan momentu enten dopinen asuntori, porque bai, San Migueleek emakizu, milioi erdi ematen bendu eurretan, eta orduan kluak firmatu dute,
ez dagoela dopinik. Beak akusatio partikularri dira eta pentsatzen dute ez dagoela dopinerik. Da nik ez dakiz zen aizatxion atzea garbitzen. Nik irutzen zait egia esatea horren pekatu alda. Baina ikusten da ba, egia esateak ez du lauben balio eta aia kuidaoz. Beak indezetan nahi duna, baina nik batemat treneruan barruan, desgraziz, ojala, treneruan batemat erorita ekartzi baino nahio, mundu ondateik amartxain nahi dut. Eta iten ditut responsable, firmatu dutuenak, azeten, klubak, amabi klub, ez da gola dopinik. Hori atrako amon armada da, pistolakin da arpegia garbiakin. Baina, haitu, nahi du indezetena. Baina olako kasok ikusiko ditugu. Kastron asuntuan, etxekatelako diru, zorraz etxekatelako, eta izait, izira kambiatu zioten. Ez altzekieten zorraz ezkanaik azetek. Baina, gehiagik izaten nahi gara, iritzen zait, ez da lap, hau polita, klubatek, klub historiko batek, Kastrok. Naiz banderak irabazitunen da bere historian ditunak. Historia ez da zaten banderak irabazten dena bakarrikan. Historiare bada azkena, garbi, zailatu, neharriten desunen. Horrek balio du, nik gauz asko dan ikusi dut. Suertez banderazko irabazi dut, baina badet azkena indakoa. Da tipulazioa azkena inestuenen eunian, tipulazioa neharren. Da netzako uak elitzen da. Bandera polita ezaten da historia beretzeko, baina tipulazioa eta gaur inestuenako barruan neharrez, horrek asko balio, horrekin gelitzen naiz. Tira, beraz, horrek bandera baino gehiago balio du, baina zema bandera irabazi dituzu guztira? Zema kontxako bandera? Kontxakoak. Kontxakoak amasei, beno, bat danetan barruan enaizun, batzutan danetik indet, esan arraulai, patroi, 2001-an, usteet historian bakarra, nahizela arraulai eta patroi indakoa, entrenaure bezala, 2002-an enitzan barruan, entrenaure bezala, 2006-an ez, baino amasei kontatzen diziete. Beste batzuk ebernituke, baino badalao bestialako beti batzuk aldeten, banderan faltarik ez dakau. Bandera gaina milioi banezkauan, buh, nik egin bat Suizan okiko nuke kontun bat. Ja, haizu korta, eta zemat ordainduko zenuke etxean bandera bat zuretzat, betirako, behin erretiro hartzen uzunean gorretzagatik? Bueno, badakate, bida, badakate zabate bandera bat kaikuk intziana donatu zietena, orduan bandera al milion, nerbi honen esaten zana, urtero ematen zuten reposizio txiki bat, eta hua irabazik inunen irugarren eta laugarren bezala gure propiedaden aurreneko gehonek irabazik inun, da klubat dedikatu zian da itxean dakat kuadruan bandera polita. Bizkaiko aldeko bankomunitatek inguruko eta izazpio sortzio zemadik ez da gizeguru esateko hankaz hartuko dut, baina bandera polita nahiz txikizio, bandera al milion esaten zuten urteitan, eta arra munduak aurtutik honea aurrera azkarro biliko geha, baina ez dugu bate mejorarikin. Jose Luis Korta, bene-benetan, eskarrik asko gaur gurekin zateatik, eta gaur beru bat, ondo segi. Eskarrik asko zuri, venga, segi. Tira, hau xe, Korta beti bezala. Hau, bene-benetako Korta, ez?